Jarritu eta 52 kilo txorizo, eta beste 38 kilo sardinak, eta gero zaharduk. Zahardo, uste zengoela, berrehun da butil. 6 zahardo, 6 desberdinek. Nungo, aztierrak oke bai, hemen oke bai, astuta, no, zeuro, baino, 6 dira pakit. Hau urtetan iten dugu. Nik hau egiten nahi nez, eta hamauz berri bat urte. Baina hemen gauzo gantolatzen nabilera, 67 urte aurten. Jende asko, hau dena betekoa. Hau oso ambiente handi otea, oso polite da gaina. Ondo, ambiente hona da hemen, ambiente hona. Urtero esala, urtero izatea. Urtero ambientea da hemen. Bi hiru poratu ditut eta hona dara, onak. Txoixoa. Jana badago, Dean zago jana hemen. Edaren aurre hauaz daia. Hola, herrikotan bai, herrikotan. Hemen da zaier da onda, hola. Ez da gazten zau izatea. Guri amegitako eta hola bat izkiuta gu handi aurre ez da zer gehiago behar. Ni etortzen da joltu bezala, baina ez asko gustatzen zaitelako. Nik ambientea ikustea etortzen naiz. Ondo, ona. Baina lehen urte baino gutxitxo gote da hon errezeloa dakat. Ni bi. Da mikatzea guztua, ondo. Txoritxo bakarrik. Sardinik etzai gustatzen. Giro ona. Bueno, denetio ben. Normalen onak. Eguzkitzako. Hemen txoritxoa da baina eta gero sardinak goia. Ona, hemen danantzako da, jateko eta eateko de bai, así que etorri, alegria, jatea eta eatea. Bai, ni ean ditut eta oso nadare, guain 3. adijoa probatzea. Izaztegi, nahi gehienak gustatu zaitena hoi da, guain arte, guain bestekin baitut. Probatu, hombre, ez jambare ez da eateik, bestela moskorra rapatuko deu. Hanin berda, bestela bakarrian da ez da Giroa kategorikoa, oso ona giroa. Probatu jut, giroa eta dana onak, dena ez zait. Probatuko juten, asko izan barizioa dena probatzea baino lehikina. Jata pintxo ona, txoa egosi oso ona eta oain sardine jasi behar deu. Berriz. Festa izatik gazteantzako. Gu handaien da gaian zen beste alderdi ez.